Bizitza lehenetxi eta honi buruzko jardunaldia burutuko du Donostian, honetaz zein Euskal Herriko gaurkotasun politikoa hitz egiteko. Hemen da, Nerea Kortajarena EH Bilduko programa arduraduna eta legebiltzarkidea. Egunon. Egunon. Nabaria da, EH Bilduk etxe bizitzaren bueltako aldarrian beste martxa bat sartu duela, zergaitik orain? Bueno, nik uste oso argia dela, ez? Larrialdi tamaina hartu dulako etxe bizitzaren bueltan dugun auziak, eta herritarren kezka nagusia da, diferentzia handiarekin, ez? Astelenean proposamenaren aurkezpena egin genuenean, planteatu genuena zan, korapilo handi bat duela gure gizarteak etxe bizitzaren auziaren bueltan, eta gero eta herritar gehiago katramilatzen dituen auzi bat dela, ez? Da ikusten ari gera, nola herritarrak bere bizitzatan ikusten duten, etxe bizitza urziaren bere gorputzetan, ez? Bere bizitzak goitik bera zeharkatzen dituen, ikusten ari direlako herritar horiek nola gero eta bere dirusarren gero eta parte handiagoa bideratu behar duten etxe bizitza gastuak ordaintzera, horrek baldintzatu egiten du ezinbestean zure bizitza proiektua. Ikusten ari gera nola desakople bat dagoen soldata eta etxe bizitzaren prezioen artean, eta hori ere herritarrek bere poltsikotan nabari dute. Ikusten ari gera nola gazte belaunaldi oso batek blokeatua dakan emantzipaziorako aukera, eta bizitza proiektu duinak egiteko aukera. Ikusten ari gera baita ere, eta Caritas bezalako erakundek dagoeneko esaten duten, gure herrian etxe bizitza dela desberdintasun sozialen epizentroa, eta begira, ni azkeneko hilabetetan eragile ekonomiko eta sozial desberdinekin aurkitu naiz, enpresa munduko eragileekin ere, eta horiek ere esaten digute etxe bizitzaren auzia kompetitibitatean eta eragina handia duen auzi badela. Azken finean, ikusten duguna da, etxe bizitzarako sarbidea ukatu izatea, baldintzatua izatea edo mugatua izateak, herritarren bizitzak baldintzatzeaz aparte, bestelako arazo sozialek eta ekonomiko batzuk ekartzen dituela, ez? Eta zentzu horretan iruditzen zaigu hamarkada oso bat galdu dugula, hamarkada oso bat galdu dugula, nahiz eta batzuk haserretzen diren hori esaten dugunean, hamarkada oso bat galdu dugula, egoeragia larrialdi tamaina hartu duela, lehen mailako auzi politiko badela, eta uste dugu dagokigun erantzunkizunetik behar dugula eraldaketa planteamendu bat egin, benetan auzi hau konponbidean kokatu alizateko. Hain zuzen horre, hamarkadaren kritikaren bueltan segurazki, Denis Itxaso sailburuak ere kexa plazaratu zuen atzo, esan ez orain artean EH Bilduk agintzen duen udalerrietan, ez direla lurrak lagatu, zer esango zenuke kritika honekiko? Begira, lurren lagapenen zerrenda hain luzea da, hasi Azpeititik, Oion, Laudio, Ordizi, Bermio, Galdakao, Oreretak berriki eskaini dio baita ere lurzoru bat Denis Itxaso sailburuari, eta oraindik nik dakidanik behintzak ez du erantzunik. Nik uste dut, nik maila batean ulertzen dut Denis Itxaso, ez? Ulertzen dut, segura asko berari gertatzen zaiola da, bestelako politika batzuk egin nahiko lituzkela, eta ezin duela. Ez diotela usten, ez? Eta orduan hor, usten ez dion horrekin asarretu beharrean, hau da bere bazkidearekin, EAJ-arekin asarretu beharrean, EH Bilduren kontra egiten du. Baina begira, hemerotekari erreparatzen badiogu, eta azkeneko urte hauetako argazki galeriari begiratzen badiogu, nun atera ditu Denis Itxasok etxe bizitza politiken inguruko bere argazkiak? Euskal Herria Bilduren alkatetza diren horietan atera ditu. Eta nik uste dut, agintean egoteak eskatzen duela, pixka bat egin duzun ibilbidearekin edo jorratu dituzun politikekin zintzoa izatea eta balantze zorrotzak egitea, ez? Eta hemen azkeneko 10 urtetan edo luzeagotan ikusi duguna da ez dela lidergotzarik egon.
Jaurlaritzak ez dio eskatu udalei inolako lagapenik, ez zegoelako inolako planifikaziorik edo planteamendurik horrelako operazioak egiteko. 3.000 etxe bizitza babestu eraiki ditu Jaurlaritzak gaurko beharretatik eta atzoko berri uste zala 110.000 pertsona daudela apuntatuak etxebideko zerrenda horietan, uste dut balantze oso eskaxa izan dela. Ez da lidergorik egon, ez da ere adibidez, udalek behar dute hirigintza promozio bat aurrera ateratzeko, behar dituzte hirigintza planak, eta horrek eskatzen du planifikazio bat eta koordinazio bat. Jaurlaritzak ez du egin, nahiz da, ez da gila zenbat aldiz esan duen egingo duela, ez du lurralde antolamendu, etxe bizitzaren lurralde antolamenduriko PTS bat egin. Ez da egon lurzoaruaren reserva estrategikorik, beraz, bakoitzaren frustrazioetatik nolabait EH Bilduren kontra kargatzea, uste dut ez dela zintzoa, ez? Hemen objektiboa dena da, hamarkadatan alderdi berdinak egon direla gobernuan, EAJ eta PSE, nabarmena da, ez daudela ados etxe bizitza politiketan, eta ez dela, naiz hasiko zerrendarekin, zerrenda luzea da, baino adibide bat jarriko dizuet, 2015ko legea, alderdi sozialistak alde bozkatu zuen, Euskal Herria Bilduk ere bai, EAJak kontra, eta lege horrek izan duen garapena izan du da oso eskaxa. EAJak nolabait lege horren atzerapena sustatu du eta ikusi dugu, ez? 6 urte pasa behar izan du ziren eskubide subjektiboa dekretu batean zehazteko. Beste 6 urte etxe bizitza hutsak mobilizatzeko dekretua aurrera ateratzeko. Eta 2023ko etxe bizitza dekretu legea ere, EAJak kontra bozkatu zuen, Euskal Herria Bilduk alde, PSEk alde, eta de hecho EAJak zehatuta daka, rekurritua dakan lege bada. Beraz, nik uste dut balantze zintzoa eginda, objektiboa dena da, larrialdi batean gaudela, larrialdi honetara besteak beste, politika konkretu batzuk ekarri gaituzte, eta ez dira etxe bizitza politikak izan dira politika immobiliarioen aldeko autuak, eta ez da egon lidergorik, ez da egon planifikaziorik, eta ez da egon etxe bizitza nolabait eskubide bezala planteatzeko planteamendu politikorik edo autu politikorik. Horre, baieztatu duzularik Denis Itxaso nahiko lukela bestelako politika bat izan, egonda hori baieztatzeko, egonda noiz bai salburen partetik aitorpenen bat edo? Nik legebiltzarrean entzun dut, Denis Itxaso, entzun dut esaten, Euskal Herria Bilduko udalak proaktiboak izan direla, etxe bizitza politiken sustapenean, baina eske entzun dut, gainera Denis Itxaso baita ere, orain dela gutxi, Donostian esaten, urte luzeak galdu direla, Donostian etxe bizitza politikari dagokionez, EAJak nahi izan ez duelako, eta seguruenik, dagoeneko orain berandu ere izan zitekela, hori Denis Itxasok esan du Donostian. Beraz, nik uste nahiko argi dago, segurazki berak bestelako politika batzuk egin nahiko zitula, eta gainera bakoitzak izan dut dituen autopolitikoetara erreparatuta, esan bezala, 2015ko legean aldeko bozka PSEk eta Euskal Herria Bilduk kontrako bozka EAJak, 2023ko legean aldeko bozka PSEk errekurritu EAJak, beraz, uste nabaria dela, berak nahiko lituzkela politika batzuk, baina ez diotela usten, eta ez dio usten bere bazkideak EAJak. Etxe bizitzaren aferari aurre, egin ahal izateko ere aldarrikatu da etxe bizitza espekulaziotik kanpo egon behar duela. Hori nola lortzen da?
Bueno, guk proposamen horretan, datozen egun eta astetan aletzen eta saltzen joango geran proposamen horretan, neurri konkretuak kokatu ditugu, ez? Eta espekulazioari aurre egitea guretzako ezinbesteko kontu horietako bada, ez? Egia da batzutan planteatzen dela dilema bat bezala, edo esku hartu, edo beste alde batera begiratu. Guretzako hori ez da dilema real bat, esku hartu beharra dago, astelenean esaten genuen bezala, esku esartzea ere esku hartzeko modu badelako, eta esku hartzen ez denean, merkatuari eta espekulazioari gustentzaiolako bere kaxa ibiltzen, eta ondorioak gaur egun pairatzen ari geran horiek guztiak dira, beraz, guk uste dugu, gaur egun dauden joera espekulatibo hoiei muga jarri behartzaiela, eta neurri desberdinak proposatu ditugu egin dugun proposamen horretan, baina bat izan daiteke adibidez, nolabait planteatu ditugu neurri batzuk interes publikoaren bueltan ardazten den hirigintza eta lurzoruaren politika baten zeran, ez? Bloke oso batean. Eta horra adibidez, planteatzen dugu lurzoruen prezioa mugatu egin behar dela. Badakizue, babestutako etxen lurzoruen prezioa mugatu egiten dela, baina iruditzen zaigu muga hori, lurzoruaren prezioaren muga hori beste tipologia batzuetara ere zabaldu egin behar dela. Gero, espekulazioaren zati handi bat ere badator, promotore askok lurrak erosten dituztelako eta denbora luzez, izaten dituztelako lurzoru horiek, eraiki gabe. Eta ni Donostian bizi naiz, eta hemen badira horrelako kasu batzuk, ez? Eta gero, prezioak goraka egiten dutenean, orduan, planteatzen dute eraikitzea, edo, prezioen gorakada horren zai egoten dira. Eta hor zentzu horretan guk planteatu duguna da, zerari, eraikitzeko, lurzoruetan eraikitzeko eskubide horri edo permiso horri iraungitze data bat jartzea. Eta iraungitze data hori pasatzen danean, edo deskalifikazio bat emate da, edo ezartzen dira mekanismoak lurzoru horiek esku publikoetara bueltatzeko, edo etortzeko, eta esku publiko hori izan dadila, sustatzaile lan horietan aritzen dena. Planteatu dugu baita ere, lurzoruen zorpetze bat ematea, ez? Espekulazioaren beste parte bat ere izaten da, lurzoru batzuk erosten direla patata prezioan, nolabait ulertu gaitezen, da gero salduna izaten dira etxe bizitza prezioan, ez? Eta hor, egon daitezken salmenta hoietan, espekulazio jokabide hoiekin amaitzeko ere zorpetze planteamendu bat egiten dugu. Eta egiten dugu baita ere planteamendu bat, etxe bizitzaren lurralde antolamendu bat zeratzeko, nolabait nun eraiki behar dan, zer eraiki behar dan ondo planifikatzeko, hori adibidez udalentzako funtseskoa da, eta funtseskoa da baita ere horrek eskatzen duen inbertsioa planteatzeko, eta planteatzen dugu baita ere lurzoruaren erreserba estrategiko bat egotea, bermatu ahal izateko espekulazio jokabide horiekin amaitu, eta estrategikoak diren eremuetan babestutako planteamenduak egin ahal izatea. Ez dakit, noiz pentsatu izan den, edo erreferenterik badagoen, baina ez dakit, noiz pentsatu izan da, aukera gisa eraikina publikoa izatea, administrazioaren jabetzakoa, baina soilik herritarrari honen erabilera emango litzaiokena, aukera hori posible litzateke? Adibidez? Adibidez, aterpe bat, bezala. Aterpe publikoak daude, jabetza udal edo administrazio publikoenak dira, eta gero erabiltzaileak hor bizi dira, baina lagapen bat, alderaketa kaso oso kaskarra da, baina liburutegietatik liburuak maileguan eramaten ditugun bezala, zerraitik ez etxe bizitza bat begira, guk etxe bizitzaren proposamen hau planteatu degunean, eta uste horrela azaldu genuela gainera, Oskar Matutek planteatu zuen horrela, zeran astelenean egin genuen aurkezpen honetan, esate genuen guk planteatu duguna da herramienta kaja bat, ez? Herramienta kaja bat, batez ere etxe bizitzaren auziak behar duelako ez neurri konkretu batean fokalizatea, behar da gauza asko egitea, denbora askon egitea, norabide desberdinetan joango diren gauzak egitea, eta gainera denboran mantentzea, norabide hori. Eta egin behar diren gauza horien artean ikusten bere zorkuntza politikoa eta kreatibidade politikoa ere beharko dugula.
Eta litekena da horrelako esperientziak bide bat edukitzea, ez? Orain ezagutu ditugu baitere etxebizitza kooperatiboen esperientziak eta ikusi dugu izan daitekela formula bat interesgarria etxebizitzaren auziari erantzuteko, etxebizitza eskuragarri hori bermatu ahal izateko, eta zentzu horretan ere badaude gure proposamenean horrelako esperimentazio aukerak planteatzeko bideak ere planteatzen dira, ez? Nik uste interesgarriak izan daitezken formulak badirela, nik ez dut ezagutzen konkretuki zuk aipatzen dezun formula hori nunbaiten egiten den, baina uste dut badagoela nun begiratu, eta astelehenean ere esaten genuen, errezeta magikorik ez dago. Ez dago, inor, uste dut, mikrofono baten aurrean katu daitekenik eta esan dezakenik formula konkretu batekin edo 2-3 formulekin auzi honi soluzio bat emango dionik, ez? Baina bai ikusten ari era badirela errezetak beste leku batean aplikatzen ari direla eta funtzionatzen ari direla, ez? Guk beti jartzen dugu bienako erreferentzi hori. Eta egia da bienak 100 urte damazkila etxebizitza politika aurrerakoiak egiten, baino determinanteak izan du ziren neurriak 15 urtetan hartu ziren. Eta 15 urtetan hartu ziren determinazio politiko hori egon duzelako. Eta nik uste dut behar dugula momentu honetan hori determinazio politikoa, ausardia, sormen politikoa, nik uste sormen politikoa behar dugula bizi dugun garaietan arlo guztietan, eta gainera uste errebindikatu beharreko zerbait dela, eta behar dugula, bestelako bide batzu jorratu, ze evidentzia bat badugu, eta da, orain arteko politikek ez dutela funtzionatu, eta ez direla nahikoak herritarrek etxebizitzari dagokionean dituzten beharrak asetzeko. Lehen esan bezala, ikusten dugu herritarren bizitzak erabat baldintzatuak daudela etxebizitzaren auziangatik. Ikusten dugu belaunaldi oso baten emantzipazio aukera blokeatuak. Ni ama naiz, nik 22 urteko alaba badakat, eta Loiolan bizi naiz, ikuste ditut Loiolan eraiki dituzten etxeberrien prezioak ikaragarriak dira, eta pentsatzen, baina hau, ze aukera izango ditu da nire alabak bezala, beste askok, ez? Beraz, usteet, beharrezkoa dela kontu honetan titular gutxiago betetzea, eta martxan jartzea, eraldaketa programa ambizioso batekin, koherente batekin, ze koherentzia asko falta izan du da politika publikoetan, zer asko, ez? Hemen ikusi ditugun bi ikuspen puntu desberdin horiekin oso zaila delako programa koherenta bat buru ateratzea, behar da inbertsio publikoa, behar da lehentasun bezala finkatzea, eta ikusten dugu nola lehentasun bezala markatzen direnean kontu batzuk inbertsio hori ateratzen den. Ikusi dugu, ez? Industria estrategiko bezala kokatu da EAen, eta inbertsio bat planteatu da zentzu horretan. Etxe bizitza larrialdi batean gaude. Belaunaldi oso baten emantzipazio aukerak blokeatuak daude herritarren bizitzak, guk uste dugu horrek ere eskatzen duela lehentasun politikora pasatzea etxe bizitza auziari irtenbidea bilatzea. Horre, adibidez zehatz bat aipatzea gustatuko litzaidake, esaten delako Donostiako etxe bizitzaren beharrari dagokionez, horri bide bat izan daitekela ere auditze akular eremuan etxe bizitzak eraikitzea, etxe bildu nola ikusten du aukera hau? Pues auditzakularreko planteamendu hori eske bueltaka dabila azkeneko urte luzeetan, eta esango nuke balen aipatu dugun espekulazio horren ereduetako edo adibidetako bat ere badala, ez? Eske karo, Donostia zerbaiten postal baldin badada etxebizitza auziaren arazo bat, ez? Onerakan etorrela inpernuko promozioa ikusi dut, eta zeruenea jarri zaio promozio horri izena, ez? Eta niretzako da, herri honetan burutzen ari diren, edo herri honen zati honetan burutzen ari diren politika, etxebizitza politiken metafora bat. Zeruenea izango da promotorentzako, ze inpernua, beti inpernu herritarrentzako. Niretzako oso adibide argia da, ez? Ze hor eraikitzen ari diren etxebizitzak eta lenguan adibide bat jarri zidaten, ez? Baina etxebizitza txiki bat, lehenengo solairuan 600.000 euro. Etxebizitza tasatu eta hitz egiten ari danean, adibidez Insausti alkatea,
€350.000 euroko etxe bizitza tasa hitz egiten ari gera. Eta hori suposatzen zen, klase ertainentzako dala, ez dakiz ze klase ertain, eta Donostiako gazteentzat. Nik lehengoan kalkulak egiten dituen, eta esaten nuen, 350.000 euroko etxe bizitza baten sartzeko, de bote, hola, bota behar da, 80.000 euro gutxi gora bera. Ze gaztek ditu 80.000 euro aurreztuta. Eta ze gurasok, ez? Daka bere seme alabei 80.000 euro usteko aukera. Eta nola egiten zaio aurre geratzen den hipotekaren zati horri. Horra, adibide bat gehitzearen, eta aurrekoan Denis Itxaso elkarrizketatu genuela ere, aipatu genion, auditzakularren nahi izan ez gero, eta aukera baduenarentzat, haude, €1.000.000 truke, 5 hektarea lur zeil. Idealistan salgai dagoena. Salgai daude. Bai, aipatzen dena da, bueno. Bai, eta seguraski auditza okularren egongo dira, promotore batzuk zai, prezio hori noiz igoko, edo zeinek eskeniko gehiago, eta horregatik uste dut horrelako bidei esku hartzea importantea dela. Zenbat urte damazki auditzakularrek eraiki gabe? Ze premia ditu herri honek? Egon dira, mai gainean planteamendu batzuk, auditzakularren bestelako promozio batzuk egiteko, babestuak egiteko. Zein egondu da gobernuan, azkeneko urte hauetan Donostian? Horre aipatzen da baita ere, eremu horiek estrategikoak izan daitezkela lehen sektorearen aktibitaterako. Hori ere ez da inbeste aipatzen orain. Ez da inbeste aipatzen, baina bueno, nik uste dut horregatik da hain importantea etxe bizitzaren PTS-ak egitea, lurralde planteamenduak egitea, ze horika horiek bilatu behar dira. Eta, bueno, hemen badago mantra bat baita ere, gehiago eraiki, gehiago eraiki behar da, baina behar duguna da, orain etxe bizitza merkea eta denboran mantenduko dena. Eta nik uste kriterio hori agintari politikoek izatea oso importantea da. Zegero entzuten ditugu agintari politikoak esan ez, bueno, hemen denetarik eraiki behar da, etxe bizitza libreak, babestuak, tasatuak, zein da lehentasuna momentu honetan, zein da lehentasun politikoa. Eta guk uste dugu, dagoen egoera, dakagun egoera ikusita, larrialdi egoera batean gaudela ikusita etxebiden izena emana dutenen kopuru hori rekor historikotan dagoela, 110.000 persona daude izen eman da etxebideko zera horietan, igoera brutala da, oso argi eduki behar dugula, lehentasuna izan behar dela, eraiki bai, baina eraiki behar dena da, etxe bizitza eskuragarria, merkea, denboran mantenduko duena, eraikitzea aparte etxe asko daudela hutsik eta horiek mobilizatzeko saiakera egin behar dela, eta gure proposamenean ere egiten ditugu hainbat planteamendu etxe bizitza huts horiek identifikatu eta etxe bizitza hutsak mantentzen badira hori ere hoiei ere kanon bat aplikatzeko, eta uste dut baita ere egin behar dugula planteamendu bat momentu honetan, egon daitezken aukera guzti horiek zeratzeko, eta etxe bizitzaren babes soziala defendatzeko. Ze hemen ere, Donostian, lehengoan entzuten nuen, irakurtzen nuen, insaustik esaten zuela, etxe bizitzaren legeak utxe egin zuela, eta alokairu aukera jetxi egin dala azkeneko denbora honetan. Hombre, bera, turismo zinegotzia izan du da azkeneko urtetan, zerbaitek tensionatu baldin badu alokairuen aukera Donostian, izan du da etxe bizitza turistikoen igoera hori. Beraz, guk ere hor planteatzen duguna da, bai lokalak eta bai etxe bizitza turistikoen erregulazio berri bat. Uste dugu, etxe bizitza turistikoen regulazioa aldatu egin behar dela, dauden lizentziak 5 urteko iraunpena jarri behartzaiela, eta gero herriek, udalek rebisatu behar dituztela lizentzia horiek, eta tensionatuta dauden eremuetan eta turismoak goia jo duen leku horietan, lizentzia horiek bertan bera geratu beharko liratezkela.
Albiste daukagu baita ere gaur Osasun Sailak arindu egin zuela txertoen inguruko ikerketa batzordearen txostena. Ezabaturiko esaldiek diote ez dagoela txertoak iraungitze dataren arabera ordenatu izanaren erregistrorik, orokorki zentroek ez dutela hozkailuak nola eta noiz aztertzeko prozedimendurik, biltegiraturiko txerto kopurua ohi baino handiagoa zela, ala txertoak ohi baino iraungitze tarte laburragorekin banatu zirela. Osasun Sailak EH Bilduri idatzizko galdera baten erantzunean argudiatu du zehaztasunagatikan egin direla moldaketa hauek. Honen aurrean, ze mezu helaraziko zenioke herritarrari? Bueno, nik uste dut iraungitako txertoen auzi honek oso argi utzi duela, hemen egon dudala saiakera bat denbora luzez, osasun sistema publikoarekin dugun arazoa konpondu baino, estrukturalak dan arazo bati irtenbidea bilatu baino, horren bueltan edo arazo horren bueltan zeuden pertzepzioak aldatzeko, ez? Eta hori ikusi genuen osasun mailan egin den ariketa horrekin, begira, 17 mai sortu ziren osasun mai horren bueltan, adostasun batzuk lortu ziren, mai horietako batzutan, baina nahiago izan zen argazkia, finaleko argazki hori, ustezko osasun akordioa, nun ez dauden ordezkatuak langilean, nun ez dauden ordezkatuak pazienten plataformak, nun ez dauden ordezkatuak hainbeste, benetan arazoei irtenbidea bilatzeko bideak bilatzen baino. Eta iraungitako txertoen auzi hau, berdin. Hasieratik, lehenengo gauza, arazo hau detektatu zanean, izan zan kulpa EH Bilduri botatzea. Guk publiko egin izana, zan arazoa. Ez iraungitako txertoak jarri izana, edo hor egon zitezken arazo estrukturalak onartu eta konponbidean jartzea, ez? Eta gero egon du da saiakera bat, etengabean, oso larria den egoera honen nolabait dimensioa zeratzeko, ez? Txikitzeko, eta gainera kontua esateko, jazta, hau konpondua dago, eta beste gauza bateragoaz, ez? Segurazki agerian usten ditulako iraungitako txertoen kontuenek egiturazkoak diren arazo askoren ari mutur asko, ez? Nik gogoratzen dut nola Pradalesek berak esan zuen hau oso kontu larria zela eta aztertu egingo zela eta erantzunkizunak hartuko zirela, hori egin behar da, ondo aztertu, zorrostasunez aztertu, eta hau bideratzeko neurri strukturalak, zuzentzaileak hartu ahal izatea, eta uste dut horrekin tematu behar dugula, ez? Zerarekin, etxebizitzaren auziarekin, naiz da agenda publikatuan beste gauza batzuk iradoki izan nahi diren, etxebizitza auzia eta osasun sistema publikoaren, osasunaren gaiak dira herritarren kezka nagusiak. Eta uste dut horiek behar dutela erantzun bat ematea eta strukturalak diren erantzunak behar ditugula, ez? Itxutzen garaia amaitu dela. Beste elementu bat ere, horre agendan dagoena bada, enplegu publikoaren legea. Izan duzu berriki elkarrizketarik Eusko Alderdi Jeltzalearekin? Jakin dugunez, enplazamendu ofizial bat egingo digute, guk hori begionez ikusten dugu, eta uste dugu, badala, hitz egiten hasteko momentua, denbora asko pasada ez. Atzo, Peio Txandianok esan zuen, kafea mai gainean dagola, ia ostua dagola, eta hala da, ez? Denbora luzea da, bi proposamen hauek erroldatuak daudela, eta hitz egiteko planteamendu bat egin dugula. Iruditzen zaigulako, badagola adostasun bat, oldarraldi, judizial, mediatiko, politiko baten aurrean gaudela, badagola adostasun bat baitere gure artean, nolabait opeak edo enplegu publikoan nolabait euskara eskakizunen blindaje hori egiteko beharraren inguruan, eta orain tokatzen zaiguna da ikuspegi demokratiko batetik ere blindaje hori nola egingo dugun zehaztea, iaia kontu tekniko bada, ez? Eta hor badakit foko mediatikotik kanpo geratzen direla, baina agerraldi pila bat egondu dira, dituenak legebiltzarrean, eta horiek ere bere posizionamenduak egin dituzte, eta uste dut horregatik tokatzen dela, hitz egitea, aditu horiek esandako guzti horiek aintzat hartzea, eta horrekin, serioa izango den elkarrizketa bat ematea.
berdinetik berdinerako elkarrizketa bat ematea. 27 legebiltzarkide ditu EAJak legebiltzarrean, EAEko legebiltzarrean, eta 27 ditu Euskal Herria Bilduk. Eta parez pare, negoziatzea dagokigu, parez pare, berdinetik berdinera, hitz egitea, solastea, gure desberdinitasunetaz hitz egitea, eta akordioetara iristeko planteamendu bat egitea zenik. Legebiltzarrean damazkiten 10 urtetan, inoiz ez dut ikusi, EAJak Euskal Herria Bilduri egin dion planteamendua bestelakoa. Osea, egiten da planteamendu bat non esaten den, hemen bakoitza bere posizioetan mantentzen baldin bada blokeo egoera larri batera goaz, beraz, mugitu dadila Euskal Herria Bildu zego ez gera mugituko ez. Hombre, ez da serio, bai? Uste dut, procedimento parlamentarioak, parlamentu bat horretarako da, hitz egiteko, solasteko, batzutan akordiotara iristeko eta bestetan desadostasunak agertzeko, ematen duela aukera, ponentziak, lasai hitz egiteko, soseguz hitz egiteko, oso gai garrantzitsua da, euskara larrialdi egoera batean dago, beraz dagokiguna da, bueno, lasaitasunez, adituek esan duten guzti hori aintzat hartuta, elkarrizketa bide bat irekitzea, tokatze zaiguna da baita ere, euskarak behar duen jauzi hori emateko neurriak hartu alizatea, blindaje hori, segurtasun juridiko hori emango duten planteamendu teknikoetara gerturatu alizatea, eta planteamendu horietan pragmatikoa izatea, eta baita ere, maluak izatea, eta empatikoak izatea, eta ikuspegi horretatik uste dut, badagola aukera bat, bide bat egiteko. Elementu tekniko hori oso garrantzitsua izango da, gogoratuz Pedro Etxenikek esaterako, garaiko legeaz esan zen, herritarrak egiten zuela hizkuntza hautua, baina azkenean gertatu dena da, gaur egun ez dela hori posible, kanpotikan epaitegiaren injerentzia aldu delako. Ezarete beldur orain moldaketak egin ostean berdinak gertatu daitekela, ze baliabide teknikok ezarriko liokeola, pareta bat ideologia zer egin nahi duen epaile bati? Egia esateko injerentzia hori ematen ari da ja, dagoeneko. Baina diot berriarekin. Ze hori ez, nolabait tribunaletatik egin nahi izaten da hizkuntza politika momentu honetan, ez? Gu gure proposamena planteatu genuenean, gure proposamena landu genuen aditu askorekin, eta horren lekuko izan dira legebiltzarrean izan du ditugun agerraldiak, bai? Eta hortan referentzia izan ditugu, eta askotan komentatu ditugu, Valentzian aplikatzen diren legeak, Galizian aplikatzen diren legeak, hoiek dagoeneko gainditu dutelako epaitegien langa hori, eta urte luzez aplikatzen ari direlako. Beraz, usteet formulak egon badaudela. Horrek ez du esan nahi, horrek ekidingo du, guk uste dugu horrek babes juridikoa emango diola, baina eske gure herrian, eta hori ere bada beste gai bat, gure autogobernua igatua eta kamuztua dago etengabean, beraz. Baina guri dagokiguna da formula juridiko horiek bilatzea, eta euskarari behar duen blindaje hori eskaintzea, baina batez ere, hizkuntz eskubide horiek bermatuko dituen planteamenduetara iristea, eta esan bezala, hizkuntz eskubideak nolabait, lanerako edo funtzio publikoan lan egiteko egon daitezken eskubideekin parez pare hartatu alizatea. Hemen ez dago lehenengo mailako eta bigarren mailako eskubiderik. Danak dira lehen mailako eskubide. Amaitzeko, gaur bertan, Imanol Prades lehendakaria, Vatikanoan izango da, zer espero duzu topaketa honetan? Nik uste dut beti dela positiboa gure herria mapan jarriko duten ekimenak edo izatea, ez? Kasu honetan Pradalesek gure herriaren zati bat ordezkatzen du, baina uste dut zentzu horretan gure herria mundu zabalean bistarazten duten ekimenak beti direla positiboak, ez? Eta zentzu horretan, gaur entzuten nuen irratian nola Jaurlaritzak esaten zuen Aita Santua erreferente dela, nik uste dut Aita Santu hau historiaren zati edo alde egokian kokatzen ari dela zenbait gaietan, beste gai batzuetan kritikoagoa naiz, baina agertu du jarrera imperialista bat, eta horrek jarri du baita ere Trumpen jomugan, ikusi dugu nola egin duen posizionamendu argi bat Palestinan gertatzen ari dan genozidioaren kontra, ikusten ari gera baita ere nola egiten duen
planteamendu argi bat gerraren kontra. Orain geratzen zaiguna da, hori erreferentea baldima da, Jaurlaritzak ere bere ekimen politikoa horrekin lerrokatzea, ze Jaurlaritzare ikusi dugu, Palestinaren aldeko mobilizazioa kriminalizatzen, eta ikusi genuen legealdia hasi zanean baitere enpresa armamentistikoak, edo enpresa mundu guzti hori estrategikotaz jotzen, beraz, importantea da, baitere hori bada referentea, horrekin datozen ekimenak burutu alizatea. Horre, hain zuzen, Aita Santua Frantzisko zelarikan, hor berezkotzat ematen zen, Euskal Herria bisitatu beharko luken bereziki, ez dakit gomendatuko zenuke, Leon Amalaugarrenak Euskal Herria bisitatu beharko luke? Bisitatu dezala bere osotasunean. Trasladatu diezaiogun Aita Santu honi, nazio bat garela, 7 herrialdek osatzen dutela gure nazioa, eta gonbidatu behar baldin bada Aita Santua etorri dadila, herria bere osotasunean ezagutzera. Guztia bakin geldituko era, Nerea Kortajarena, eskerrik asko gizonetan gurean izateatik. Zuei mila esker.